zure aitek, Joanek eta amak, Julianak, zer itabien, zer bierre itabien, zer... Aita igeltzelu esan. Igeltzelu, Igeltzelu esan, bai. Eta etxeko lanak, umiak hartzen beti. Beti umiak hartzen. Eta, eurek gurasuek, Juanek eta Julianak, baseukien horako pentsamenturen bat politika arloan edo... Oso jatorra ziren, nazionalistak. Ziren autentikoak. Eta aitxanare, aman aitxanare, Juan Calzada, bizan navegatzen, olortzu bibotea hundio batekin. Hauran esan oso jatorra. Aitxa ez nan ezagutu. Baina hemen aitxa bai. Elako... Bai. Sortzailetako bat. Bonuak edo zer hori... Bai, txartelak horretzen zituen. Elako kuotiak. Kuotak, jorratzen zituen aitxa. Bai. Koltsonak. Hilero, jorratzen zituen. Bere atxak. Aitxa, gure aita. Sasoi horretan deituko zan STV. Bai, STV, Solidaridad Vascos hori da. Sí, eso sí, hortxeko. Osea, que zure aiti izen zan, orduan STV-koa. Bai, bai. Solidaridad Trabajadores Vascos. Hori da, Trabajadores Vascos. Bai. Ieltzoro nazan. Eta? Mazen atrasagoan, Hombre. Eta gogoratzen duzu zuretzean, sasoi horretan, umea zinenien, Aniloko Gerra horretik, periodikorik edo sartzen bazan edo... Ba, sartzen bazan euskal periodikoa. Zer sartzen bazan, euskadi hori. Horra gutxi betatu eskatzen zuen gara itxan. Baina gutxi, guk azte ginen, ez guen azte, haitxan lana zontzen zuen, ze azte ginen guztien, izan gana atzerik azu irakurtzeko ere. Egin guztien lanian zuen da.